Eta ze egoeratan dauz gaur egun? Osasun arazoekin jente pilo bat. Gestioen bida, familizie, seme-alabak. Problematika bat dauela. Baina, hasiko gara, ez? Bai, noski. Gale. Buruz honi. 40 minuturrok elkartasun jaialdi bat da. Helburu zehatz batekin jaio zen jaialdia izen da. Hasiera baten urtietan helburu moduen eduki dugu preso politiko, ieslari eta deportatuen senide eta gurasoei laguntza bat emotea. Eta oin egoera aldatzen joan denean gure helburua bihurtu da kartzelan, erbestean edo iesean egon dien pertsonen bizitzak duintzea. Horretarako juntau gara hemen gaur 40 minuturrokeko partaide garen 3 kide. Antolakuntzako partaide izateaz gain Unaik etxeraten egiten dau lan eta Gaizka Harrera elkarteko kide da. Eta apurtxo bat hasiko jakuz azaltzen elkarte honek zelan funtzionetan daben, zer dien eta euren nondik norakoak. Bueno, hasiko naz ni. Etxerate elkartie euskal preso politiko, deportatu da ieslarien elkarti da, senidiek sortutako elkarte bada, bai senide, bai familiaren beharrak asetzeko sortu zen elkarti da, eta neu psikologo moduen bai senideikaz eken do lan, zein presuekaz, bai espetxeetan eta 3. gradu edo 1.2an dauzen beste preso batzuekaz bai. Eta ze egoeratan dauz gaur egun presoak? Egisa da azkenengo urtietan aurrera pausu nabarmenak ikusi diela, ez? Espetxe politikan. Eta gaur egun bai 1.2an, bai 3. graduetan, bai baimenakin egisa da kide asko kaleratze prozesu hortan sartute dauzela. Baina aldi berien ezin dugu ahaztu, eurendako espreski diseinatutako salbuespen politika hori horrin jarrien dauela, eta badaudela hainbat eta hainbat kide ondinok 2. graduetan jarraitzen dabena, espetxietan, hamarkada luzietako motxila bataz gainien, eta orduen hori badaukogu, txanpon beraren 2 aldiak horre ageri die gaur egun espetxietan. Zer egiten dozue preso eta familien egunerokoan laguntzeko? Bueno, etxeaten kasuen edo bentsat arlo psikoterapeutikoko kasu edalata, zen loieke, bai behar da bienei emoti asistentzia psikologiko bat, asistentzia psikoterapeutiko bat, eta beste batzuten asistentzia psikoterapeutiko hori ez da bihar dana da, batzuten beste barik babes bat. Eta eurekaz egon, jakik jeselan dauzen, ze behar izan deki esan, orden batzuten bada egize lan psikologiko potente bat etxeko biharra dauela, eta beste batzuten, eta azkenen gurtitan ikusi izan da azkenien, zenide asko bai neusikien doi esan egin, biguel ez teke behar hori, ez teke behar psikologiko bat, baina dekien beharra da, norbait egaz egon, norbait egaz berbaikie, norbait egaz pasigu hau, norbait egaz kafe bat hartu, eta hori bai etxeaten beharra bada. 40 minuturroken antolakuntzan partetik 10. edizioa dan honetan, gustauko jakun mai gainean ipintea egiten dugun lan guztia bolondresa dela, bai guk antolakuntzan aldetik, zein txandalarien aldetik. Eta azken urte eta hilabeteetan enpresa pribatuek sortu daiezen makro jaialdien aurrean gurea elkartasun jaialdi bat dela azpimarratzea gureko geunke. Beraz, jakin gurako geunke zer suposatzen dauen honek 40 minutu bezalako ekimen batek zuen lan handako. Bueno, Harrera elkartea bezalako elkarte baten dako, nik uste dut importantia dela bai, elkartasun festival ontatik eraikitzen den ikusgarritasuna batez bez. Jentiari ikustarazi problematika bat dauela, eta problematika hori apurka-apurka espetxietatik kalerantza datorrela, eta danok izen algarela parte, eta bertan aporta baldogula. Eta etorkizunari begira azken urteetan ze egoera
edo ze aldaketa somatu dozue? Arlo psikologikotik begitute bintzat etxeraten ikuspuntutik, ikusi dugun aldaketie izen da, jende askok espero ebala, presuek eta bai deportatu edo ieslarisek Euskal Herri heltzerakoen, geuzi askoz be lasai hau jongo zala, esala gongo hainbesteko psikologikoki beharra handiren bat, eta kontrako esorteu da. Normala dan moduen, gu bagenik izan hau pasako zala, baina jendie bepitzen dau, halako arazuek ez diela emoten, eta kontrako da. Euskal Herri heldu eta patien, preso asko edo zenide askoren be ansiade mailak asko igo die, gauzak beste modu etera gestionau bidie, presuek Euskal Herri zen dauz, baina bebai familizie oso hurbil dekozu, taldi berien ondino, ezin zenki urten, edo urtetarakoen bakarrik urtean zara ordu batzuten, hori dana gestinoen bida, familizie, seme alabak, bikote harreman barrize, azkenien hori dana itzelesko gestino, eta horrek ekartzen dauen batzuten ekarri aldauen desekilibrio psikologikoe oso handizei da. Orduen hor bai igerri dugu zelako evoluzio eukin jauen psikologioki bintzet Euskal Herriatziek preso, ieslari eta zenide askorentzako. Orduen zer dauko egiteko hemendik aurrera? Bueno, harrera elkartia azkenien da elkarte bat, nun bere helburu edan, espetxetik urtetan diesen presuak, zein erbestetik datozen ieslari zein deportatuei, alik eta bizitza duinena emon, ez? Eta horretarako, azkenien baliabide pilo bat jarri bidezu euren esku, ze azkenien euren bizitzan lubaki handi baten ostien, askotan bizitzak ise dutzetik hasi bidabez, ez? Orduen hor, badugu alde batetik laguntza, berak esan duen moduen emozional alde batetik, baina beste alde batetik, juridiko-administratiboa, daukogu osasun arazoekin jente pilo bat, eta horri lagunduen bidake, daukogu sostengu ekonomiko bat ezinbesteko edana emon behar duguna, lan mundura saltu eitia oso gatxeitxeak ebe bai, dakarten motxila guztiagatik, horbe bai badaukogu aportazioak eitxeko. Orduen hemendik aurrera zer egin behar dan? Aportatzen jarraitu, ez? Usteote ona lanak eta esfortzuak eta burrukak ekarri gaituela, eta ezer ez toskuela oparituko, eta hemendik aurrera hortan jarraitu beharko dugula, eten barik. Eta amaitzeko mezu bakar bat emon beharko basote zuen ikusliei zein izango zen? Ez deixila aztu Euskal Herri zen egonda be bai, bi errazkoa dauela ondino itxeko, eta bai harreratik azaldu daun moduen, zemateko biherra dauen ondino itxeko, zemateko zailtasune dauzen, lan munduen, osasun gintzaldien, arlo psikologikoen, geuzasko gestiono bidiela, kudeatu bidiela, eta horrek ondino lan handize dakarrela, orduen animeti ondino jendieri, hau ez dela bukatu eta eurrean bidegu ondino. Eta azkenik, zelan ez, animau daitezela da 90 minutu rokera etorten, txandak egiteko aukerie badauela, sarrerak erosteko badauzela, eta azkena etxien egon arte, oinarte moduen lanien jarraituko dugule. Antolakuntza aldetik esatia guretako importanti dena elkartasun sareak babesten jarraitu behar dugula. 90 minutuz. Milaka taupada! Bai. Perfecto. ¿Listo? Andrea. Maquinarias.